etorkizun hobe bat nahi dugu guztiontzat. Amets komun bat da hori. Borroka ezberdinek bat egiten duten xedea. Nahiak, herritarron desioak bildu ditu kanpainan zehar. Gure ondoko belaunaldiei utziko diegun Euskal Herriak kezkatzen gaitu. Bizitza on eta zoriontsua bizi ahal izateko moduko herria nahi dugu. Merkatuak, oligarka handiek eta erregimenaren alderdiek etorkizun zoriontsu bat irudikatzea ebatsi nahi digute. Nahiak aldiz, esperantza aktiborako deia egin du. Guztiontzat lan eta soldata duinak izatea, etxe bizitzarako eskubidea bermatzea, hezkuntza eta osasun sistema publiko osasuntsuak izatea, zaintza sistema publiko komunitario bat izatea, naturarekin harmonian bizitzea, jubilazio duina izatea, euskaraz bizia izatea eta handiagora joz, Euskal Herriak burujabetza osoa izatea dira gure nahiak. Amesten dugun herri horren eraikuntza, guztion bultzadaz, orain hasten da.